naturik. Ez baita eririk, Parisen besterik, zu bezala korrik. Palazio ederetan ira alojatzen, eta segur goratik aire freska hartzen, gainbehera soginik behitzaitu duritzen, horri gainen nizala agitzen, benez dira heben bazterrak berdatzen, joriak kantatzen. Benez dira heben bazterrak berdatzen, joriak kantatzen. Agur siberua, bazter guzientako xokorrik eserena. Agur sorlekia, zuri dititenean betxiko xuenak. Bihotzan erditik, bostetan elkideita da zutazperena. Zutziz geroztik, biziniz tristerik, abandonaturik. Ez baita eririk, Parisen besterik, zu bezala korrik. Je le mets à l'intérieur. Il est tombé chez lui. Qu'est-ce que tu fais là? Legez kontrezide hor, barreia ziti elasten,
nik indarrez egin gabe. Ez dugu zien beldurik, ezin bizia behitugu. Aşkile garbelioa, indarda dugu gükebe. Gizonaren proteituko, emazia beti da, oro behin aietarik, sortzen dira mendila, sortu eta irginate, arraz ez baritza. Aziz geroz egin oroz, beharraren laguntza. Iniziamo a concludere.